Deko 6 arte. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Aldarrikapen guztien berri emateko eta hezkuntza legearen aurreproiektuarekin ados ez daudela erakusteko mobilizazio eta greba dinamika bat antolatua dute sindikatuek biharko. Abenduaren 14rako dinamika horretan, azaroaren 30ean mobilizazioak egin zituzten eta haien esanetan langileen 60%k bat egin zuten grebarekin. Atzo berriz, elkarretaratzea egin zuten Gasteizen, non hezkuntza arloko langileak bihar egingo diren mobilizazioetan parte hartzera animatu zituzten. Elak, Labek eta Steilasek publikoa ardatz izatea, euskara erdigunean jartzea eta segregazioari aurre egitea gura dute, besteak beste, hala Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hezkuntza legearen aurreproiektuan zenbait aldaketa egiteko eskatzen dute eta horren karietara dator mobilizazio dinamika. Jaurlaritzak esan du hezkuntza legea ez dutela aurten onartuko. Bingen Zupiriaren esanetan gustatuko litzaieke Gobernu Kontseiluak datorren urteko lehen hiruhilekoan onestea testua. Gabon, aipatu bileraren ondorenen esperoan, gurean gaur magazinean Ikoitza Arres EH Bilduko legebiltzarkidea eta hezkuntza idazkaria izan dugu gonbidatu nagusi gisa. Arresek halaxe iritzi dio bihar legearen aurka burutzekoak diren protestei. Euskal Herria Bildutik ere bat egiten dugula kritika horiekin eta bat egiten dugula sindikatuek modu orokor baten egin dituzten aldarrikapen horiekin, ez? Iruditzen zait, legitimoak direla, egiten dituzten aldarrikapen horiek, eta sindikatuek oraingo honetan greba aukeratu dute mobilizazio esparru gisa, eta guri erabat zilegi iruditzen zaigu hori. Dena den, iruditzen zait ere, eta guk ere ariketa hori egin dugu, ezta? Eta nahiko nahaztia dago giroa, eztabaida pilpilean dago, hezkuntza lehen lerroa hartu du, eta iruditzen zait, sosegua behar dugula, eta nolabaiteko brotxa lodi horretatik haratago, pintzel fina ere behar dugula, ezta? Bestaldetik irudia berritu dute gaur berriro Donostia ospitaleko atarian. Zerbitzuburuek orain 11 egun hasi zuten protestak segide izan du eta elkarretaratze bat egin dute Osakidetzaren kudeaketa auzitan jartzeko eta bereziki berriki Donostialdeko ESI erakunde sanitario integratuan hartu dituen hainbat erabakiren desadostasuna erakusteko. Adolfo López de Munain, Donostia ospitaleko neurologia buruak, itxaropena izateko moduko seinalea jasotzen ari direla adierazi du. Esan dutenez, ez dute elkarretaratze gehiagorik egingo ostiral arte. Estamos recibiendo señales que yo creo que son muy esperanzadoras en el discurso político respecto a la búsqueda más que de soluciones, de conciencia de que existen algunos problemas y que de ponerse a solucionarlos. No son problemas fáciles, lo sabemos, y probablemente la solución no termine en los próximos días. Yo creo que hay meses de trabajo y este ambiente favorecedor del diálogo creemos que es positivo para distensionar las cuestiones. Bestalde obrak eta azpiegituraren inaugurazioa atzeratzen ari direnez, abiadura handiko trenarentzat aurreko hamarkadan egin ziren erabilera aurreikuspenak zarkituta geratu dira eta horiek eguneratzeko lana hartu dute Gorka Bueno, Andoni Kortazar eta David Hoyos Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ekopoleko kide. Kairferen eta ETSren azken txostenak aipatu, egileek gogorarazi dute eraikuntza proiektuaren 40% egin gabe dagoela eta Bilboko eta Gasteizko geltokiak oraindik eraikitzeke daudela. Edonola ere, 2030ean sare berria funtzionamenduan baldin badago, Euskal Y-koaren urteko bidaiari garraioaren dentsitatea 5,84 milioikoa izango da. Datu hori oso azpitik dago munduko beste toki batzuetan daudenetatik. Frantzian eta Txinan adibidez 22 milioikoa da tasa eta Taiwanen eta Japonian 35 milioikoa. Bestalde, Mercedes-Benzek baieztatu du Gasteizko lantegian ibilgailu elektrikoak ekoitziko dituela 2025etik aurrera. Irailean aurreratu zien albistean Emilio Titos Gasteizko plantako zuzendariak bere azpitik dauden 200 arduraduni, baina Alemaniako multinazionalaren baieztapen ofiziala falta zen eta bart iritsi da. Hala ere, Igor Guevara, ELA sindikatuko kideak eta Mikel Díaz de Alda Labeko kideak salatu dute ez dutela informazio ofizialik jaso.
hemos enterado por los propios medios, pero bueno, no obstante tenemos una reunión prevista con el nuevo director de Mercedes en Gasteiz, preguntaremos a ver qué hay al respecto. Haber conseguido un convenio mejor, visto que vienen furgonetas nuevas a la planta o modelos nuevos a la planta, puede hacer que las condiciones de los trabajadores fueran mejores, puesto que esto indica que en Vitoria se hace buen trabajo, en Gasteiz se hace buen trabajo y que la empresa está contenta con lo que está. Politikan, PSOEk eta Unidas Podemosek osatutako koalizio gobernuak zehaztua du dagoeneko Espainiako zigor kodearen barruan diru publikoa bidegabe erabiltzearen delituaren erreforma Madrilek Kataluniako gatazkaren desjudizializazioa bultzatzeko. Zehazki, Eskerra Republikana joan den ostiralean zigor kodearen erreforman diru publikoaren erabilera bidegabearen delitua moldatzeko zuzenketari erdibideko zuzenketa bat aurkeztu zion atzo PSOEk. Horrela, delitu horregatik auzipetutako prozesu soberanistako buruzagiek gehienez 4 urteko espetxe zigorrari aurre egin beharko liokete. Eta ez 6 urteko zigorrari. Hori bai, Madrilek ukatu egin du zigor kodearen erreforma buruzagi independentestarentzako berariaz eginda dagoela eta despenalizazioa dakarrela hala zehaztu du behintzat Espainiako gobernuko lurralde politikako ministro den Isabel Rodríguezek. Eta nazioarteari begira, energia merke eta agorrezina lortzeko lasterketan eginiko aurrerapen handi bat iragarri dute gaur. Fusio reakzio batean lehen aldiz energia irabaztea lortu dute laborategi batean eta zenbakiak baieztatu direnez, esperimentuak mugarri historikoa gizateriaren energia beharrak asetzeko eta klima larrialdiaren kontra borrokatzeko leian agertu da. Aurkikuntza aurrera pauso handia izango dela dirudi, baina urteak beharko dituzte oraindik energia mota hori merkaturatzeko. Hori horrela ikusteke dago, noiz izango den eskura erregai fosilak bazter utzi eta klima aldaketa geldiarazteko beharrezkoa den energia garbi nahikoa. Gurera bueltan kultur gaiei helduta hurbilda Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia nork irabaziko duen argituko den eguna. Igandean da finala, Iruñean, lehendabiziko aldiz, Nafarroarena. Hezkuntza legearen aurreproiektuarekin ados ez daudela erakusteko, mobilizazio eta greba dinamika bat antolatua dute ELA, LAB eta STEILA sindikatuek, biharko abenduaren 14. Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen aurreproiektua ez dute begionez ikusten ELA, LAB eta STEILA sindikatuek. Jaurlaritzak aurkeztu zuen hezkuntza lege aurreproiektuari ez esateko ordua dela uste dugu. Eta abendu bukaeran bestelako testu bat aurkeztu aurretik, benetan langileontzat importanteak diren aldarrikapenak jasotzea da eskatzen duguna. Izan ere, salatzen dutenez, euren aldarrikapenak ez dira hezkuntza legearen aurre proiektuan jasotzen. Plazaratu ditugun aldarrikapenak eta zabal batean publiko ditugun horiek jasotzea dokumentuan, baita ere ere gure sindikatu bakoitzak ere elegiteak egin dizkio eta ekarpenak egin dizkio prozesu guztian. Ez dira jaso hori litzateke gure helburua. Zirriborroak sistema duela betikotzen duela ohartarazten dute, eta uste dute gainera hezkuntza sailak ez duela urratzik egiten sindikatuek aldarrikatzen duten sare publiko bakar, euskaldun eta propioa lortzeko bidean.
guk nahiko genukena da, euskalduna izango den, buru jabea izango den, publikoa izango den, eta kurrikulum propioa izango duen, eta lan baldintza egokiak izango dituen, eta inklusiboa izango den hezkuntza sistema bat ez. Eta uste dugu, gaur egungo hezkuntza sistemak, hori guztia gainditzeko beharrezko izango lukeen lege batek norabide horretarako pausoak ezarri beharko lituzkeela, ez? Edo nola ere gogoratu dute 2021-etik daramatela aurre proiektuari ekarpenak egiten. Prozesu honen hasieratik eskaini zaizkigun marko guztietan egon gea eta egoteko presa daude, baina ez dugute bestelako aukerarik eman greba egitea baino. Eskaera horiek edo aldarrikapen horiek ez direla aintzat hartzen ari fase desberdinetan, ez? Hala, sindikatuen eskaerak aintzat hartzea eskatzeko mobilizazio dinamika abiatu zuten. Momentuz baina ez da negoziazio biderik ireki Jaurlaritzarekin. 15 egun hauetan ez direla gurekin harremanetan jarri, ez da negoziazio biderik ireki. Lehenago ere ez, eta langileak eta langileen ordezkariak, ez dugu prozesu guzti honetan protagonismorik izan negoziatzeko, ez? Alderdi politikoen artean hezkuntza akordio bat egin zuten, parte hartu dugu bakoitzak bere posizioa azaltzen, baina ez da inolako negoziaziorik eman. Sindikatuek gainera ez dute baztertzen mobilizazio gehiago egitea. Baina posible gu argi dago gure helburua eragitea dela. Berriz protesta egin dute gaur goizean, hainbat langilek Donostia ospitaleko atarian, orain ia 2 aste bertako zerbitzuburuek abiatu zuten protestari segida emateko. Donostialdeko ESI erakunde sanitario integratuan gertatutako 2 kargugabetzek eragindako haserrearen ondorioz egin ziren lehen protestak. Osakidetzako zuzendaritzak hartutako beste hainbat erabakiren gaineko desadostasun gehiago ere adierazi dituzte ordutik aurrera, eta gaur berritu egin dute protesta. Ondoren, jakin denez, ordea, elkarretaratzeak heldu den ostiralean etengo dituzte. Estamos recibiendo señales que yo creo que son muy esperanzadoras en el discurso político respecto a la búsqueda más que de soluciones, de conciencia de que existen algunos problemas y que de ponerse a solucionarlos. No son problemas fáciles, lo sabemos, y probablemente la solución no termine en los próximos días. Yo creo que hay meses de trabajo y este ambiente favorecedor del diálogo creemos que es positivo para distensionar las cuestiones. Donostialdeko ESIan izaten ari den krisiaren aurrean Iñigo Urkullu lehendakariak zalantzan jarri du ospitale eta erakunde sanitario integratu guztietan zerbitzu guztiak izatea posible ote den. Bingen Zupiria Jaurlaritzako bozeramaileak esan du beharrezkoa dela Osakidetzak gogoeta estrategiko bat egitea eta hor finkatzea zeintzuk diren erakundeak eskainiko dituen zerbitzuak non eta nola eskainiko dituen eta zer nolako inbertsioak egin beharko diren. Gogoeta estrategiko bat egitea eta hor finkatzea zeintzuk diren Osakidetzak eskainiko dituen zerbitzuak, nun eta nola eskainiko dituen eta ze inbertsio egin beharko diren horri erantzuteko. Eta gogoeta estrategiko horrek daukan dinamika parte hartzailea da. 100 profesionalen esku hartzea izango da gogoeta prozesu horretan. Osakidetza aipatuta bada besterik, pazienten 20% esan dute arreta euskaraz jaso nahi dutela Osakidetzan, eta Osakidetzako administrazio kontseiluak urte hasieran onetsi zuen euskararen erabilera normalizatzeko 3. plana. Atzo, Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuak dokumentuari buruzko xehetasunak eman zituen Eusko Legebiltzarrean. Euskara planak 3 printzipio osagarri ditu.
pertsonen hizkuntza eskubideak errespetatzea, empatia erakustea eta erabiltzailearen hitzean komunikatzea zerbitzuaren kalitatearen berme gisa eta progresibotasuna helburuak finkatzeko orduan. Hain zuzen ere Iñaki Iriondo Garako kazetariarekin aztertu dugu Donostiako esian piztutako egoeratik harago Osakidetzan dagoen krisia eta HTaren proiektuaren nondik norakoak eta haren etorkizuna Ezkioko geltokiaren proiektua hasi eta urte batera bertan bera utzi ostean entzun. Esaten ari ginen, ez da? Azken egunotako Donostialdeko esian piztutako krisi hori ikusita, azken egunotako bilakara hori ikusita, ez dakit zenolako dimentsio hartzen ari den Osakidetzako krisiak? Bueno, badirudi hau eliteen arteko krisi bat dela, ez? Zuzendaritza, Osakidetzako zuzendaritza eta zerbitzu jefeen arteko krisi bada, eta badirudi baita ere, lehendakariak garrantzi gehiago ematen diola honi, sindikatuak hainbestetan egindako protestei baino. Egia da, azken egunetan, lehendakari bera sartu dela gai honi belarrit, sartu da, eta atzo esan daukago gauza batzuk, trampa pixkat ere badut, ez esaten du, hain herri txiki batean nahi dugu ospital guztietan denetarik egotea, baina eske inork ez du eskatu ospital guztietan denetarik egotea. Hori inork ez du eskatu eta ez dut eskatzen ez esikoek, ez da ez inork. Orain arte, nik uste dut danak badakigula zelako neurriak duen herriak eta zer berren. Baina badaude hor protesta batzuk beste gauza batzuk dakatik. Esiko jefeak daude azarretuta euren arteko liskar batengatik. Baina jente asko dago oso kezkatuta, deitzen duelako ambulategira eta ez diotelako telefono hartzen, ero ezin dutelako bere medikoarekin egon, eta nik uste dut hor dagoela benetako krisia. Hau da bai, eliteen arteko krisi bat, garrantzi handia du, ikusten da min egiten diola jaurlaritzari, ikusten da ere osasun saileko komunikazioa oso txarra dela, eta azkenean lehendakariak hartu du batuta, baina nik uste dut badagoela beste arazo bat Donostialdeako esitik kanpo eta nagusiagoa dela eta orokorragoa dela. Bai, osotasun bat dagoela, naiz eta azken krisia Donostiako esian piztu den ikusiko dugu egunotan zenolako pausoak ematen diren, elkarrizketarako bidea baldin eta badago. Beste gai bati buruz ere galdetu nahi dizugu, Iñaki, izan ere horixe da abiadura handiko trenari buruz, naizen idazten zenuen, Ezkioko geltokia egiten hasi eta urtebete eskazera bertan bera utzi dutela. Zer gertatu da? Bueno, eurak esaten dutena da, gobernuak erantzuten dutena da, ikusita hemendik oraindik nez eta orain bukatu geltoki hau ez dela martxan jarriko, ez dakit hemendik 6 urtera artero, hobe dela dagoen bezala ustea eta ez gehiago egitea, ze bestela mantenimenduak eta vigilantziak eta koste handia izango zutelako. Ez da ulergarria, ze obra hauek ez dara mate 10 urte egiten. Joan zan urtean kontratatu ziren, eta joan zan urtean bazekiten horko arduradunek ze plazoetan eta ze epeetan ibiliko ziren. Zer dagoen atzean, asmatu daiteke. Badirudi, gaur egun, errezagoa dela azkenean Nafarroarekin egingo den lotura Gasteiztik egitea eta ez Ezkiotik. Naiz eta PNV Ezkioren alde egin, badirudi PSE, PSOE eta PSN pentsatzen hori direla, hobe dela eta merkeagoa dela
Gasteiztik egitea lotura hori. Orduan, ez du zentzurik ez gio itxason, 600 inguruko biztanleen herri baten geltoki bat izatea, horrez bada izango gero, Y eta Nafarroaren arteko lotura hori, ez? Orduan, ikustu dut, atzean denetan hori dagoela. Iñaki Arriolak ezin du hori esan, ze bere beste alderdiak, bere Jaurlaritzako beste alderdiak oraindik mantentzen du eskiotik egitea lotura hori, baina ikustu dut atzean hori dagoela. Eta atzean dago obra honen improvisazio handiak nabari gelditzen. Izan ere ematen duten argudioa aipatu duzu ez da, azpiegiturak berritu beharko liratekela, urte beteko azpiegiturak izango lirateke, baina AHT-az osotasunean hitz egiten dugunean, badakigu hamarkadak daramatzatela proiektu honekin, eta eraikitako lehen azpiegitura horiek dagoeneko zaharkituta gelditu dira, berritu beharko direla, eta oraindik ere AHT-aren amaiera datarik gabe dagoela, amaierari gabeko proiektua ematen du. Ez dakit, zen nolako hausnarketa egiten duzun, kontuan hartuta proiektu honetara bideratu den inbertsio publiko guzti hori? Bueno, gelditzen da oraindik erdia baino gehiago egin gabe dago. Hori jakin behar da, ez? Dituzte obra asko, baina oraindik falta dira pila bat. Orain ari dira adibidez, tuneletan, arrisku-irteera horiek egiten, Europatik horrela inizi dutelako. Halako zubi eta tunel asko, igual, 10 urte daramate bukatuta, edo 5 edo 6 urte daramate ja bukatuta. Eta itxita. Itxita, jendea ez hartzeko adibidez. Horrek ere, desgaste bat izango du ziur. Eta oraindik ez da ikusten noiz bukatuko diren obra hauek. Gainera, ja, onartzen da, merkantziarik ez duela eramango, hori izan zen bere garaian propaganda modu batez, esaten ez, egunean 1000 edo 2000 kamioi aterako zitula errepideetatik, orain, ja, Arriolak esaten du ez daukala alako ikerketarik, bera, eman zuenean bere garaian zenbaki hori, eta ezin da jakin, gaur egun ezin da jakin ere zer egin daiteken egindako guztiarekin. Bukatu beharko den, hobe dela igual moratoria bat egin, baina arazo badago. Infrastruktura honek ez du beste ezertarako balio. Da, abiadura handiko tren bat egiteko. Ez dauka geltokirik, ez da pasatzen, ez du balio tren normal bat ipintzeko, ze ez du herrien arteko loturarik. Orduan, ez da erreza jakitea zer egin daiteken, baina oraindik erdia egin gabe dago. Beste gai bati helduta, Espainiako Gobernuko ministroen kontseiluak familia aniztasunaren eta familiei laguntzeko legearen aurreproiektua onartu du. Gaur lege berriarekin senideen zaintzarako eskubideak zabaldu nahi ditu gobernuak eta asmorrekin. 3 baimen berri abian jarriko ditu, batetik urtean 5 egun izango dira familia edo bizikidea zaintzeko, istripu, gaixotasun larri, hospitalizazio edo kirurgia dela eta 4 eguneko beste baimen bat larrialdi egoerei aurre egiteko, hau da eritasun edo istripuren bat gertatzen bada eta berehalako presentzia ezinbestekoa bada. 2 baimen horiek ordaindu egingo dira, horietaz gain 8 asteko baimena emango zaie 8 urte baino gutxiago dituzten haurren gurasoei zaintza lanak errazteko, baina ez da ordaindua izango. Progresiboki ezarriko dute azken neurri hori, 2023an 6 asteko baimena indarrean sartuko da eta 2024an 8 astekoa. Bestaldetik, pentsioen erreformen eztabaida irekita bukatuko dute 2022garren urtea Frantziako eta Espainiako gobernuek. Negoziazio betean daude Madril eta Parisko gobernuak, baina momentuz ez dute akordiorik lortu eta zaila egiten ari zaie sostenguak lortzea. Izan ere, erreformen helburu ofiziala da pentsio sistemak baby boomaren belaunaldiaren erretiroari egokitzea.
Pentsioen erreformen eztabaida irekita bukatuko dute 2022 urtea Frantziako eta Espainiako gobernuek. Negoziazio betean daude Madril eta Parisko gobernuak, baina momentuz ez dute akordiorik lortu, eta zaila egiten ari zaie sostengoak lortzea gainera. Erreformen helburu ofiziala da pentsio sistemak baby boomaren belaunaldiaren erretirori egokitzea. Eta nek ez ikusten dut, bi aste hauetan akordio batera iritzea daitekeenik. Macronen gobernuak erabaki du erreformaren aurkezpena atzeratzea, hala abenduaren 15ean aurkeztu beharrean urtarrilaren 15ean egingo du. Frantziakoak pentsioa jasotzeko adina atzeratuz lortu nahi du kontuak orekatzea. Hori egiten ez bada gobernuaren arabera pentsio sistemak 1.000 milioi euroko defizita pilatuko du. Sindikatuek aldiz diote sistema orekatzeko beste modu batzuk badaudela. Oposizioko bi talde handienak ere erabat aurka ditu. Hego Euskal Herrian berriz urtea bukatu aurretik osatuta egon beharko luke pentsioen erreformen bigarren zatia. Hala agindu baitzuen Europako batzordeak, alabaina epe hori ez dago guztiz itzita. Baldin eta negoziazioetan aurrera pausoak baldin badaude. Baina aurrereko urratzik egin gabe jarraitzen du. Sánchezen gobernuak luzatu egin nahi du pentsioa kalkulatzeko kontuan hartu beharreko kotizazio urteen aldia. Gizarte segurantzako ministroaren arabera, proposamenak mesede egiten die lan bizitzaren azken urteetan lanak galdutakoei edo lan ibilbide hautziagoak izan dutenei. Batean neurriak, Eskibak plantatzen duen neurriak nola edo ala pentsioak murriztera doaz, modu hortan Europaekin hartutako konpromesu hori, sistemaren jasangarritasuna bermatzeko konpromesu hori beteko duelakoan. Astelenean bildu ziren azkeneko sindikatuak eta gobernua. El gobierno tiene que dar una respuesta a otras cuestiones que tienen que ver con la seguridad social y que en estos momentos comportan situaciones de desigualdad, de desequilibrio que nosotros queremos arreglar. Lan gatazketan labek Lakuako hezkuntza sailari eskatu dio funtzionamendu araudia jangeletako langileekin negozia dezala, jangelen aldeko benetako apustua egin dezan. Nafarroan berriz datozen egunetarako deituta zegoen greba bertan behera utzi dute begiraleen lanaldia ez murriztea lortu delako. Bildarratzen hezkuntza sailari exigitzen dio jangelen aldeko benetako apustua egin dezala. Eta lehenbailen jangelako langileen ordezkariak elkarrizketa mahai batera dei ditzala. Lab sindikatuak azken urteotan jendaurrean salatu egin du jangela publikoak arautzen dituen 2000ko martxoaren 22ko agindua eta jangela horien funtzionamenduari buruz hezkuntza eta zerbitzuen sailburuordearen zirkularra aldatzeko premia. Baina Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak eta Xabier Aizpurua sailburuordeak bi araudi horiek negoziatzeari uko egin diote. Jangela seguro eta kalitatezkoak nahi ditugu, bai langileentzat, bai ikasleentzat, eta horretarako ezinbestekoa da hezkuntza sailak baliabide gehiago ematea. Lab sindikatuak sailari hainbat proposamen aurkeztu dizkio hainbat formularekin, egoera horri irtenbidea emateko. Baina denak baztertu ditu. Hau esanda, Lab sindikatuak Jokin Bildarratzen hezkuntza sailari exigitzen dio jangelen aldeko benetako apustua egin dezala. Eta lehenbailen dei ditzala langileen ordezkariak elkarrizketa mahai batera. Bestalde, astearte honetan agerraldia egin du GKS Gasteizen, bertan eman du deialdien berri eta manifestazioak enpresarien eta agintarien erasoaldiaren aurrean gazte langileok borrokara lelopean egingo dira. Nazioarteko diru funtsena, energia konpainia handiena, armagintzako enpresena, putre funtsena, elikagaien korporazio handiena, plataforma eta industria digitalena eta bestelako enpresari handi askorena. Horien diru goseak langileriaren miseria dakar. Baina ez ditu guztiok modu berean sufritzen krisi
krisi horren ondorioak. Are gehiago, bankari eta enpresari handiak negozio egiten ari dira testuinguru honetan. Hori horrela, urtarrilaren 28an manifestazioak egingo ditugu Bilbon eta Iruñan. Lab sindikatuak bi greba egun deitu ditu abenduaren 22ko eta 23ko Amazon Trapagarango zentroan enpresaren gelditasuna dela eta joan den azaroaren 28an beste greba egun bat izan zuten eta 20.000 pakete banatzea eragotzi zuten. Eta aipatu dugu lehenago ere, Mercedesek baieztatu du ibilgailu elektrikoak egingo dituela Gasteizen. Mercedes enpresak iragarri duenez 2025ean Gasteizko lantegian furgoneta elektrikoak ekoitziko ditu. Emilio Titosek Gasteizko plantako zuzendariak irailean aurreratu zuen albistea. Hala ere, Alemaniako multinazionalaren baieztapen ofiziala falta zen. Mercedes enpresak erabaki du Gasteizko lantegian gama altuko furgoneta ertaina fabrikatuko dela. Gaur egun egiten duen familiakoa bezalakoa baina elektrikoa. Gaur egun Gasteizen Mercedes enpresak V-klase, EQV eta E-Vito Tourer furgoneta ertainak dagoeneko fabrikatzen du. Sindikatuek berriz salatu dute ez dutela informazio ofiziala jaso. Izan ere, aurreikusita dute bilera bat Bernd Krotmeier zuzendari berriarekin, eta bertan argituko dituzte proiektu honen zehetasunak. Hemos enterado por los propios medios, pero bueno, no obstante tenemos una reunión prevista con el nuevo director de Mercedes en Gasteiz, preguntaremos a ver qué hay al respecto. Se puede haber conseguido un convenio mejor, visto que vienen furgonetas nuevas a la planta o modelos nuevos a la planta, que pudiera hacer que las condiciones de los trabajadores fueran mejores, puesto que esto indica que en Vitoria se hace buen trabajo, en Gasteiz se hace buen trabajo y que la empresa está contenta con lo que se hace aquí. Era berean, astelehen honetan Mercedesek iragarri du Polonian planta berria irekiko duela. Bertan furgoneta handiak ekoitziko dituzte, elektrikoak baita ere. Arabako Foru Aldundiaren aldun nagusi Ramiro Gonzálezek Mercedes enpresak iragarritako berriaren balorazio oso positiboa egin du goiz honetan, izan ere azpimarratu du aukera oso ona dela lurraldeko ekonomiarako enpresa berriak sortzeko edota langile berriak erakartzeko besteak beste horrekin batera balioan jarri du erronka nagusia dela aukera hau aprobetxatzea Arabako autogintza sustatzeko eta hazteko. Es una oportunidad para las empresas que existen ya en nuestro territorio, es una oportunidad para la creación de nuevas empresas y es una oportunidad para atraer empresas que están instaladas en nuestros territorios a Álava. Es una oportunidad también para incorporar nuevos trabajadores y trabajadoras a la planta y a estas empresas y es una oportunidad para mantener talento y para atraer talento a Álava. La industria alavesa tiene que cambiar y se tiene que transformar aprovechando la oportunidad que va a suponer este anuncio de ayer de Mercedes y lo que vendrá.
Urtebete igaro da Bizkaiko Aldundiak ibilgailu astunei ordainsari berriak esartzeko asmoa plazaratu zuenetik. Sektorearekin izandako bilerek ez dute haren iritzia aldarazi eta urtarrilaren batean aktibatuko dituzte kamioientzako kobratze arkuak, N240 eta B625 errepideetan. Aurrerago aktibatuko dituzte Durango Kanpazar errepidekoak, Txorierriko igarobidearen zati batekoak eta 8an Basurtutik Kantabriarako zatian jarriko dituztenak. Bizkaiko garraio sektoreak bat eginda salatu du erabakia. Una medida que viene además en un momento no solamente complicado para la economía en general, sino también para este sector en particular. Es que es una medida lisa y llanamente recaudatoria. Hemos valorado y hemos considerado que no es una medida de consenso con el sector. Por mucho que se intente vender por parte de la Administración, la implantación de los peajes, a pesar de la ronda de contactos que hemos tenido con el Departamento de Infraestructuras, no es una medida de consenso con el sector. Astearte honetan bildu da Gipuzkoako hondakinen kontsortzioa eta Zubietako erraustegia kudeatzen duen Ekondakin enpresa taldeari isuna jartzea aztertzeko argiak aurreratu duenez. Iragan uztailean izan ziren Arkaitz Errekako isuriak direla eta zigortu nahi du kontsortzioak. Aste batzuen ostean irailean Gipuzkoako ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailak isurien auzia konpontzeko galdegin zion erraustegiaren jabea denari, baina azken horrek Ekondakin kudeatzaileari pasatu zion agindua. Ekondakinek eskaerari jaramonik ez egitea egotzi dio kontsortzioak, administrazioaren ikuskapenari aurre egitea eta berori oztopatzea eta hark idatziz emandako aginduak ez betetzea. Ondorioz, baliteke 160.000 euroko isuna ezartzea zigor gisa. Arabara bueltan, Arabako mahastiak sor marka berriak hainbat erreakzio sortu ditu azken hilabeteotan. Momentuz, behin-behineko baimena lortu dute sor marka berriarekin euren ardoa saldu nahi duten upategiek. Europatik baimen ofiziala heldu behar da oraindik eta egoerak sor dituen gatazka eta galderei erantzuteko Mikel Garaizabal ardo dibulgatzailearekin hitz egin dugu analisi sakon egiteko. Hona hemen aurrerapen bat. Hotxe hartzen badugu eta zeharkatzen badugu Errioxa jatorri deitura kalifikatua ikusiko dugu, paisaia oso desberdina dela, ez? Eta zergaitik esaten dute Arabara Errioxa dela munduko lurralderik onenetarikoa, bai, eta Euskal Herrian daukogu eta guk askotan euskaldunok, ez gara kontziente munduko lurralderik onenetarikoa daukogula. Eta zergaitik da, lurragatik eta mikroklimagatik. Esan genezake amanaturak opari eder bat eman diguna euskaldunoi eta Arabara Errioxa, ez? Orduan, zer desberdintzen da, gune horretan, Arabara Errioxako gunean, lurra jateko ematen dio mahasteari eta lur guztin kalkarioak dira. Zer suposatzen du horrek? Lur pobreak direla, txiroak, karentzia askorekin, baina mahastearentzat eta oliboarentzat oso onak dira. Eta beste aldetik mikroklima. Hor, mendilerro horrek, Toloño, mendi, Sierra Cantabria esaten dute, bertakoa Sierra Cantabria euskaltzaindia Toloño mendilerroak esaten du, mendilerro horrek geldiarazten ditu itsasotik daitozen haize hotzak eta umelak. Orduan daukogu klima mediterrana, baina Atlantiar influentziaregatik. Gero joaten bagara Arabara Errioxara ikusiko dugu lurzaiak oso txikiak direla, ez da Errioxa oriental bezala, ez? Orduan horrek suposatzen du mahastiak eta lurzaiak txikia direla eta hori suposatzen du ere kostuak matza ekoizteko kostuak asko be altuagoak direla, beste leku batzuetan baino, ez? Gaur egun Errioxa jatorri deitura kalifikatuan, ez daude eroso kontzeilua arautzaileak arautzen dituen araudiekin, ez dira sentitzen identifikatuta gaur eguneko Errioxarekin, eta beraiek erabaki dute, sormarka ero jatorri deitura berri bat sortzea. Nik usteot, upategi bakoitzak erabaki beharko duela ze jatorri deiturarekin identifikatzen den eta norekin lan egin nahi duen, ez? Baina nik uste kompatiblea direla biak izan daitezke kompatibleak, nik horrela uste dut, eta hor, badaude lehen esan dakoa, badaudela batzuek, upategi batzuek, eta enpresak dira, upategia kontuan izan behar dugu, enpresak direla, erabaki dutela hori kanpora urteteko, eta nik ez dut uste kompatibleak izan daiteke lurralde batean bi jatorri deitura izatea.
Europako Parlamentuak onartu egin du Eva Kaili sozialista greziarra ganberako presidenteorde kargutik kentzea. Belgikako fiskaltzaren aginduz poliziak 6 lagun atxilotu zituen joan den ostiralean, tartean Kaili Katarrekin lotutako ustezko ustelkeria delitu bat egotzita. Fiskaltzaren arabera, Dohak dirugari eta opari esanguratsuak eskaini dizkie ganbarako zenbait kideri, Europako erakundeko erabaki politiko eta ekonomikoetan eragina izateko. Gaur-gaurkoz, ustelkerian aritzea, dirua zuritzea eta erakunde kriminal batean parte hartzea leporatzen diete. Eta gaizaldatuta urtarrilaren 7 deitutako manifestazioaren atarian, sare herritarrak Gabonetan ere mobilizatzeko deia egin du. Plataformak azaldu du euskal presoek salbuespenezko neurriak jasoten dituztela oraindik ere eta gradu progresioi eusteko eskatu du. Abenduaren 24an manifestazio bat egingo dute Gasteizen eta 31an mobilizazio ban abiatuko dute Basauriko eta Martuteneko espetxetatik. Uztailaren 23an Akizen trenbidea blokeatu zuten 9 herritar epaituko dituzte ostegunean Akizeko auzitegian. Ipar Euskal Herriko errepide sarea blokeatu zuten, Jakes Esnal eta Jon Parot euskal presoak baldintzapean aske utz zitzatela eskatzeko eta Frantziako gobernua gatazkaren konponbidea prozesuan urratsak egitera bultzatzeko. Lerroburuetan esan bezala, Ikoitz Arresei Bilduko hezkuntza idazkaria eta legebiltzarkidea elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Arresek ulerkotzat jo ditu hezkuntza legearen aurreproiektuari, sindikatuek egindako kritikak eta ekarpenak, baina dio sosegua eta pintzel fina behar dela. Bai, nik uste dut ulerkorrak direla sindikatuek maigaineratu dituzten kritikak eta maigaineratu dituzten ekarpenak eta, samarra dukagu Euskal Herria Bildutik ere bat egiten dugula kritika horiekin eta bat egiten dugula sindikatuek modu orokor baten egin dituzten aldarrikapen horiekin, ez? Iruditzen zait, legitimoak direla egiten dituzten aldarrikapen horiek eta, sindikatuek oraingo honetan greba aukeratu dute mobilizazio esparru gisa eta guri erabat zilegi iruditzen zaigu hori. Dena den, iruditzen zait ere, eta guk ere ariketa hori egin dugu, ez da,
eta nahiko nahaztia dago giroa, eztabaida pilpilean dago, hezkuntza lehen lerroa hartu du, eta iruditzen zait, sosegua behar dugula, eta nolabaiteko brotxa lodi horretatik haratago, pintzel fina ere behar dugula, ezta? Eta hori dela eta, sortu den nahazmen honekin nolabait esatearren, edo pilpilean dagoen eztabaidarekin, gu saiatu gara nolabait ariketa bat egiten, izan ere hezkuntza akordioa lortu genuen hortatik ona, gauza asko entzun dira, eta guk berresten dugu hezkuntza akordio hori ona dela, egokia dela, bide bat irekitzen duela, edo irekitzen lagunduko duela, eta horren norabidean, guk ere gure proposamenak egin ditugu, mahaigaineratu ditugu, eta edozeinek planteatzen dituen ekarpenak modu positiboan badira, ongi etorriak dira, bai. Arresek dio hezkuntza zirriborroak interpretazio askorako aukera ematen duela eta sistema duala betikotzeko arriskua egon litekela. Zentzu horretan nabarmendu du ikastetxeek diru publikoa jasotzeko betebeharrak zehaztu dituztela hezkuntza akordioan eta hori ez dagoela islatuta aurreproiektuan. Guk ere irakurketa antzekoa egiten dugu, ezta? Gure ustez, zehaztapen handiko akordio bat lortu genuen hezkuntza akordioan, iragan ikasturtean apirilaren 7 hortan, eta kaleratu den lehenengo zirriborra hau, legearen aurreproiektu hau, gure ustez, lausotu ditu helburu guzti horiek, hezkuntza akordioak zituen gako nagusiak edo gai nuklearrak lausotu dira lehenengo zirriborra horretan, eta guk ere publikoki hala adierazi dugu, bai legebiltzarrean eta baita legebiltzarretik kanpo ere, eta gure kexa hori ere helarazi diogu hezkuntza sailari berari. Iruditzen zaigulako eta apur bat hartuta duela aste batzuk Save the Childrenek egin zuen jardunaldi baten komentatu zutena, guri iruditzen zaigu hezkuntza lege proiektu honek izan behar duela hezkuntza akordioa beste zehaztasun maila izan behar da hezkuntza akordio horrek zeukanaren tamainakoa, eta iruditzen zaigu kaleratu den lehenengo zirriborro honetan bintzat, esan bezala hutsune nabari batzuk badaudela, baina denbora daukagu ere hutsune guzti horiek zuzentzeko. Azpimarratu du hezkuntza akordioak jasotzen duela, doakotasun erreala bermatu beharko dela eta garrantzitsutzat jo du legeak jasotzea kontrol mekanismoak jarriko direla doakotasun hori bermatzeko. Kontrol mekanismo zorrotzak zehaztuz. Doakotasuna da gaur egun betetzen ez den gauza bat gure hezkuntza sisteman, eta gainera segregazioa eragiten duen faktore nagusietako bat, ezta? Eta hainbat ikerketek esaten digute, segregazioarekin bukatzeko eman barko litzateken lehentasunezko urratsa izan barko litzatekela kuoten kobrantzarekin bukatzea. Gainera, badugu indarrean dagoen araudia, zeinek debekatzen duen kuoten kobrantza hori egitea, eta beraz, gura postua argia da, kuotak ezin dira kobratu. Eta horretarako, kuota kobratzen dituzten eragile guzti horiekin hartu eman izan barko luke jaurlaritzak, eta ikusi barko litzateke, berandu baino lehen kuota horiekin nola bukatu. Besteak beste, hezkuntza akordioak ere jasotzen duelako, doakotasun erreala bermatuko dela, eta importanteena, kontrol mekanismoak martxan jarriko direla, doakotasun erreal hori bermatzen dela ziurtatzeko. Eta beraz guk, berriz dinot, bueltatzen naiz, hezkuntza akordioan adostu genuen hortara. Kontrol mekanismo zorrotzak behar ditugu doakotasun hori bermatzeko. Arresek nabarmendu du Euskal Eskola Publikoaren zein ikastolen mugimenduaren konfluentziaren bidetik ulertzen dutela hezkuntza sistema publiko komunitarioak. Kristau eskolei dagokionez nabarmendu du ekarpen positiboak egin ditzaketen kristau eskolak badaudela, baina dio laikotasunaren printzipioa bete beharko luketela. Guk uste dugu, momentu historiko bat bizitzen ari dela Euskal hezkuntzagintza, nolabait esatearren, momentu oso importante baten aurrean gaudela, eta beraz, inor ez dagoela soberan hezkuntza sistema propioaren bide hori urratzeko. Eta nolabait, iruditzen zaigu bakoitzak duen onena eman behar duela Euskal hezkuntza sistema propioaren alde. Eta horregatik guk konfluentziaz hitz egiten dugu. Iruditzen zaigulako egun dauden ikastetxe guztiek badutela edo izan dezaketela Euskal hezkuntza sistema horri aportatzeko, ezta? Eta guk konfluentziaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu bizkarrematetik baino elkarlanetik egin behar dugula bide hau. Eta horren norabidean ere, duela aste batzuk ere publiko egin genuen adierazpen baten aipatzen genuen, ezta? Guk aitortza egiten diogu herri honetako Euskal hezkuntza mugimenduari egin duelako kasu askotan administrazioa egiteko gai izan ez den hori egin duelako modu positiboa baten, modu eraikitzaile baten, eta horregatik iruditzen zaigu importantea dela
eta bere biziko garrantzia hartzen duela, adibidez, Euskal Eskola Publikoko komunitate guzti horri aitortza egitea, egin duen lan ikaragarriagatik, besteak beste, Euskalduntzearen alde, kultur transmisioaren alde, edota segregazioaren gaia lehen lerrora ekarri duelako, eta aitortza egiten diogu ere noski ikastolen mugimenduari, autoeraketa hortatik, frankismo garaitik ona kultur transmisioan, naziogintzan egin duen ekarpen ikaragarriagatik. Eta aitortza horietatik iruditzen zait inor ez dagoela soberan, eta batez ere Euskal Eskola Publikoaren komunitate guzti horren doaia eta baita ikastole mugimenduak eskaintzeko dukan guzti hori bolkatu beharko genukela konfluentzia baten eta elkarrekin egin beharreko bide baten. Baina konfluentzia horretan non gelditzen da esaterako kristau eskola? Bueno, nik uste dut badirela ekarpen positiboa egin dezaketen kristau eskolak ere, baina beti ere iruditzen zaigu errespetatu beharko dutela hezkuntza akordioan gehiengoz adostu genuen hori. Eta da laikotasunaren printzipioa. Hezkuntza akordioan bazegoen puntu bat laikotasunari erreferentzia egiten ziona, eta hain zuzen ere aipatzen zen ikastetxe batek dirulaguntza publikoak jasotzeko baldintzak bete behar dituela, eta beraz, laikotasunaren printzipioa garatu beharko lukela. Eta horrek eskatzen du, doktrinamendurik ezin izango duela eman ikastorduetan, ezta? Eta beraz, baldintza horiek betetzen baldin baditu, eta prest baldin badago, laikotasunarena bestela gainontzeko baldintzak betetzeko, gure ustez, parte hartu beharko luke ere Euskal Hezkuntza Zerbitzua deituko diogun zerbitzu berri horretan. Eta beraz, momentu historiko honetan berriz diot, bide hori urratzeko konpromesoa eta borondatea kristau eskolek ere bere gain hartzen baldin badute, bete behar guzti horiek errespetatuta, Euskal hezkuntza sistema berri horren eraikuntzan ere ongi etorriak izango dira. Adierazi du hezkuntza legeak jaso beharko lukeela hezkuntza akordioa ahalik eta fidelen eta adostutako hori instituzionalizatu beharko lukeela. Hala ere, lau gabezia nagusi ikusi dizkio aurreproiektuari. Euskal Hezkuntza Sistema Zerbitzua behar bezala definituta ez egotea, segregazioari aurre egiteko neurri espezifikoak ez jasotzea eta udalen papera zein izango den disolbatu izana. Horrez gain dio, gaur egungo A, B eta D ereduek ez dutela ikasleen euskalduntzea bermatzen eta zentzu horretan euskalduntasunaren jauzia eman behar dela. Nik uste dut lege horrek egin behar duen ariketa da hezkuntza akordioa ahalik eta modu fidelenean jaso, ezta? Eta hezkuntza akordio hori nolabait instituzionalizatu beharko luke etorkizuneko hezkuntza legeak, alegia bihurtu behar du, artikulatu, bihurtu behar du lege, alderdien artean adostu genuen hezkuntza akordio hori. Eta gure ustez, baditu hutsune batzuk edo gabezi batzuk gaur egun aurkeztu zaigun aurreproiektu horretan edo zirriborro horretan agertzen ez direnak. Aipatu duan bezala, horien artean esanguratsuena guretza da, Euskal Hezkuntza Zerbitzua akordioan definitu genuen hori, ez dagoela behar bestela definitua. Eta esan dudan bestela, ikastetxeek zer nolako baldintzak, zer nolako bete behar dituzten laguntza publikoak jasotzeko, hori legean ere ahalik eta zehatzenen definitu behar da. Gero badago beste gai bat, hezkuntza legean nahiko modu lausoan agertzen dena, eta da segregazioarena, eta gure ustez hezkuntza legeak jaso beharko lituzke segregazioari aurre egiteko neurri espezifikoak. Badaude hainbat neurri ere desagertu edo lausotu direnak, eta adibidez guretzat importantea da euskera eta euskal kulturaren transmisioa legean ahal ondoen definituta agertzea, eta laugarren atal bat ere aipatzen ari gara, edo esaten dugu agertu behar dela legean, eta hori izango litzateke udalen papera. Iruditzen zaigu ere, hezkuntza akordiotik legea aurreproiektu honetara, udalen papela nolabait disolbatu dela, eta beraz, udalek zer nolako rola jokatuko duten sistema berri guzti hontan, legeak hobeto artikulatu beharko luke. Kulturarloan berriz Disney Plusek ez du En el nombre de ellas emango. Azaroaren 23an estreinatu behar zuen Cabezudo auziari buruzko saioa, baina atzera egin du. Beste plataforma edo telebista batean emango dute.
Madrilgo Arte Ederren zirkuluan aurkeztu dute astearte honetan zinemaldiaren artxiboa. Larunbatean berriz Donostiako Tabakaleran egingo dute jendaurreko aurkezpena, arratsalde osoko jardunaldiarekin. Eta festa giroan Urretxu eta Zumarragako Santa Lutzi feria indartsu itzuli da. 2 urteren ostean pandemia aurreko formatoa berreskuratu eta egitarau zabal antolatu dute. Bertako produktuen eskaintzaz gain musika emanaldi eta kirol jaialdiak ari dira izaten egun osoan zehar. Ordea, urtengo berezitasuna hegaztien erakusketa eta oilasko eta kapoi lehiaketa bertan bera gelditu direla da, hegaztien gripea dela eta dena den, aurten ere jendetza bildu da ferian ikusi. Jatorria erdiaroan izan arren gaur egun ere oso garrantzitsua izaten jarraitzen du Urretxu eta Zumarragan ospatzen den Santa Lutzi feriak. Abenduaren 13a saltzaile eta bezeroen topagune erraldoia da, kalean bertan bizi-bizia. Feriaguneak ere baldotzen ditu bi herriak, ugaritasuna eta kalitatea dira feria honen ezaugarri berezienak. Era guztietako produktuak aurki daitezke eta milaka bisitari hurbiltzen dira urtero Urretxu eta Zumarragara, baita urten ere, Gabon jaien iragarlea den feriaz gozatzera. Gainera ez dira falta musika, herri kirolak, pilota partiduak, argazkirralia eta artzaintxakur erakustaldiak. Santa Lutzi bezalako feriek harreman zuzenan jartzen dute ekoizlea eta eroslea, bitartekariri gabe. Produktua sortu eta egin duenak zuzenean eskaintzen dio bezeroari aurrez aurreko topaketan. Finean feriak bi zentzu ditu, salerosketarena eta Euskal Herriko produktuen erakusleioa izatea. Baratzetako eta baserretako produktu honenak topatuz, ekoizlek beraiek mimo zatondutako postuetan. Goizean goiz eman zaio hasiera zaldi azendaren naiz bestelako aberen feria eta sariketekin, baita nekazaritzako tresnen postuekin. Jarraian Santa Lutziko azoka bereziak zabaldu dituzte. Urretxuko Gernikako Arbola plazan fruta eta barazkien sariketa egin dute. Zumarragako Euskadi plazan berriz errez sagar fruta eta barazkien sariketa, eta bi herriak batzen diren Arizaga plazan eskualdeko eztien sariketa. Bestelako eskulanak ikusi eta erosteko aukera ere izan da, eta Arabako Errioxako ardo azokak ere bere tokia izan du ferian. Baina azokaren inguruan beste hainbat kultur eta kirol ekintza antolatu dituzte egitaraua ezin borobiagoa osatuz. Aurten izan ez dena oilasko eta kapoie sariketa da, hegaztien gripea dela eta bertan bera geratu delako. Horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Bengo taldearen Saiek abestiarekin agurtuko zaituztegu besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian bihar arte.